izan du izena, eta Xibaroak kontradia antolatzen du. Gizuenez, Xibaroak Donostiko Piraten barruan presoen alde eta presoen Donostiarrak eta Iesariak etxeratzeko asmoz sortu da, eta hori aldarrikatzeko azten nagusian eta gaurko emanaldi hau horri buruz dihoa, Gatibu eta Iesien dauden horiek buruz. Orduan gehiago luzatu gabe, soilik aipatu 50 milioi iraungo dituela poesia antzestu honek, eskultitzak emanaldi honek, eta emanaldiaren protagonistak egiako lano eta horretako gorka izango direla, beraz, gehiago luzatu gabe, txalo da behientzako eta disfrutatu izan duen. Gorka Etxeberria, Etxetik Urrun, Gatibu. Jon Olano, etxean askatasun egarriz. Soto del Realen, lehenengo eguna. Haupa poeta, pozik nago, zaila da ulertzen baina, pozik nago. 5 egun pasadira, oetik altxa, eta etxetik atera nindutela, amari musio ematen utzi gabe. 5 egun pasaditut, Luziferren lurraldean. Egia esan, nuen imaginatzen infernura bizirik joan zitekenik. Are gutxiago seak imita berde batean. Baina urkatu da, bizirik nago eta pozik. Une gogorrak pasadira, hori uste dut behintzat. Naiz jakin, hemen preso egotea ez dela xamurra izango. Ez dira, komisalderiko 5 egunak bezain etxigarriak izango. Ondo ulertu duzu bai, etxigarriak. Etxitzeko egarriz nengoen, indarrik gabe. Funambulista banita asfali nengoke lurrean, baina sokan segitzen dut. Bizirik. Eta pozik nago. Orain ez nago bakarrik. Kideekin elkartu naiz ingreso zen. Horregatik nago pozik. Enaiz berriz komisalderiatik pasako. Pozik nago.
bajoia iritsiko dela uste dut, baina gaur behintzat, sentimen hori ez dut sentitzen. Pozik nago, pozik! Zuek ere, horrela gotea espero dut. Muxo handi bat, Gorka. Zer deutxo, Gorkatxo, gauzak nolakoa dienen. Ipozik ire txamoloan, eta ni neure etxean goiben. Poeta esaten didak ire eskutitzan, baina kosta egiten zaidak poesia tantarik isurtzea eskutik paperera. Ez hau tristetu nahi, baina gauzak alaxe zeuden motel. Luziferren zakurren potro artean pasadituk 5 eternitate. Eta orain, purgatorio aluan sartu haute, auskalo noiz arte. Askatasun egarriz bizitzea etxigarria duk noski. Betiko euria anidik goitik beheran. Guztitak gaudek behan, eta goitik etengabe. Txu. Argi zegoak. Askatasuna ez zaiguk zerutik eroriko. Unez une urtez urte, lurra landu, ereine, usta zaindu, bildu, eta denak beharriko hasi infinitora zen. Atzo gaur, bihar etzi, beti eutxi eta inoiz ez etxi. Ire betiko lagun, Jon. Postata, Kontxo Gorkatxo, ia ohartu gabe, poesia sartu zaidak paperetik eskura. Gauzak nolako bat diren. Txolo, polita da zure boligrafo tintaz zikindutako horriak irakurtzea. Eskertzen dizut, hemengo bakardadea horri batzuekin konpartitzea. Zure erlojuko tiktakak arnasartzeko denbora eman dizunean, nitaz oroitu eta nirekin egoteko nahi izatea eskertzen dizut. Ez dutu sinetxiko, baina erlojuaren tiktak hori faltan botatzen dut. Faltan botatzen dut estresa. Hemen segunduak minutu balira bezala bizi ditugu, eta minutuak orduen gizan. Zuen elkartasunari esker, segunduak segundu dira, eta minutuak minutu. Pentsa, liburuak irakurtzen hasi naizela. Badakizu, lehen egunkariak irakurtzen dituen soilik. Eta titularrak bakarrik, klaro. Baina etxe berrira egokitu beharko. Zaindu, musu, postata. Herrian berririk bai, ala betiko notiziak bakarrik. Gorka. Ia izi Gorka broia. Hau ez ustekoa, liburuekin zaletua izela jakitea. Entzunanian piztiak itxura aldatzen direla kaiolan, baina igandik enian alakorik espero. Dena detxo, liburuekin azti bile. Etzigoko hilik baino droga gogorragorik. Tira, titularrek baino kalte txikiago egiten ite bintzat. Tiktakaren diktadura faltan botatzen duala diok. Nik berriz, ez dia desiratzen nire egoera, baina bai ire patxada. Halako xagaitu, ase ez dinak, beti ez daukaguna desio. I Etxeberria, molda adi Etxeberrira, baino favorez. Ez adi sekula purgatorio alu horretara egokitu. Herrian berri bertzik ez. Zakurrek hankapean nahi gaitiztek, oinutxik eta biluzik. Eta gu, bitartean, ikarak zorabiatzen gabiltza, ron eta ke biharan arte. Ezin kexatu, baina joder, kexatu behar.
baina orain, tik-tak, tik-tak, kanuto itzali eta itzuli behar diat lanera, libre egiten omeen gaituen kaiola ederrela, eutxi goiari eta batxadari, ire lagun txotxo. Soto del Real, matematika ikasten. Hola, no. Zenbaki nahi gaituzte. 1000 zifratan murgiltzen gara, zer da batean. Berdintzaile pertsona, datu gutxa gara eurentzat. Bitartean, edabideek, bi begiak estalita dituzte, eta jendeak ura sinetxi. Hirukide gaude laugarren modulo honetan. Zenbaki bakoitzari erretrato bat jarrita. Zenbaki bakoitzari historio bat jarrita. Beraiei 5 nola gauden. Beraiei 5 etxetik urrun egotea. Beraiei 5 eskubideak. Otsoa beti otso. 6 hilabete pasaira jara. 180 egun. Ni zenbaki bihurtzen saiatu zirela. Baina gorka izaten segitzen dut. Segigatik zenbaki bihurtu nahi nauke, baina ni izaten segitzen dut. Euskal Herria maitatzea pekatu omen, 21. mendeko inkisidoreentzat. Baina Kantauriko egian, 7 lurraldeak ez imaginatzea ezinezkoa egiten zait. 7 bai gara bat, eta bat bai gara 7. 8 orduko loaldiek aske egiten naute. Ametxetan zuen ondoan nagola, etxean aske 700 preso inguruk osatzen dugu kolektibo bakarra. Baina zifra eta sakuratsua. Preso bakarra gona ere, kolektiboa izango baitzen. EPPK. Ikastolako buruketak datorzit burura, baina hauekin ere 11 duda. Noiz iritsiko da irteteko eguna? Noiz iritsiko da askatasuna? 2016an izan beharko litzake jakina, baina oraindik dago parot doktrina. Zaindu, musu. Postdata, ez gaituzte zenbaki bihurtuko. Gorka. Aspaldiko motel, barkazak eskutitzago idazteko hain luze itxaron aratzi izana. Asnintekek aitzakiak zerrendatzen, aitzakiak arrazoiz mozorrotzen, baina aski ongizekiagu baiik eta bainik, ez dela behar arrazoirik idazteko, eta are gutxiago ez idazteko. Ezin argiago diok ire azken eskutitzan. Ez gaitiztaik zenbaki bihurtuko. Hala ere tamalez, gehienetan guk geuk egiten diagu, zifra bihurtzeko ariketa. Banaka ari gaitu bizitzaren kontra, bizitzaren alde. Bakarrik eta banaka, bakartuta, bakun, bakan. Baina besteak zioen moduan, horrela ez mutiko. Bakartzea liguko egin eta esan dezagun ozen, ez. Ahaztu ezer eza eta batu eza. Ezabatu ezin dena behin eta berriro idatziz. Arrazoirik ez zaigu falta. Arrazoirik ez diagu behar. Aski ditu gogoa eta nahia elkar ulertzeko, elkar sendatzeko, hitzaren sendotasunez. Azken finean, eskutitza idaztea, eskutik heltzea du. Esateko modu bat, ez gaudek bakarrik. Unelatzetan ezinezkoa zirudik, baina aski ongizekiagu, bai ik eta bai nik, orain dela unea, etzeu besterik. Beraz, aitzakiarik ez. Ire lagun Jon. Postdata, konturatzea daiz, eskutitzagoen bidez, banaka-banaka,
batzen ari gaitu. Inoiz baino gehiago, hi eta ni bat gaitu. Bai? Opa, jo, zabo! Hostia, Jazorka! Hostia, zer deu? Hemen txe, bakizu nobera da zuek, ez zuze, resaka nagusian, o? Bueno, resaka atzotzen nahi itxasoan motel. Bakizu, abordaia eta... Bueno, abordaia zen guke naufragioa ingenean, Baina... Urtero bezen aborda, cabrone. Bueno, noiz baiten, ingeniero naval ikasetak egiten baitu, badakik. Bai. Eta, Xibaloko elkoen eskutintzei itzaite, barruda, Bai, hostia. Ez, kofraiekin pikiak dola, ez? Ze? Kofraien artian pikiak aztiek egita. Bai, jodek ez on pikiak, ze arrakizu bideoak alkarri bidatzen, o iten, da... Egun, eskifainako horrein. Bai, ez diak oso da entzen, jodek, hau da, puta, norbait riko ekor... Zea, gure elkarrizketa entzuten, baina, jodek. Gorkata, izan guz? Beti bezala, nobeda da soitez. Eta igual hobeto, eskota bakizu, hemen nobedadeak beti txarrak, Bai. A ber, aztu baino lehen, azte homentatzen dator bisitan. Azkenean ekain, badakik azkenean zeinetik ez zitigun, da ekain egatu bide esan da. Bale, a ber, esan, paketian apunte ekartzeko. Baina, nik ez egia ze amak edo... Nera eman esateko eta nera emak prestituia apuntea, beak baki. Bale, eta ikasketak ez emuz. Bueno, bakizu, batxada, kanpoa batxada bali bali txumatzen. Esabila, bai, model, baina izakitek ez dakak, Lasan, ez azen bat bakizu. Eta gero, zuk liburu batzeko da, bakizu, denbora asko libre eta poesiak inbizkatoren denez, zuk Benedetio Sarren handio bakazuk? Bai, justo, pasako eskiate pare bat liburu, urrengo paketean. Bale, hoi, ja bost minutu pasatzen nahi dira, animoz nagusi eta gutxi mozuko, gutxi mozuko, asko mozuko. Bai, jotak egin dira, Bai, egin du, baino. Arizo, hau pakotxu, Julian Badoa, ziegakidea Badoa. 48 urte bete ditu aurtean eta 26 urte pasa ditu kartzelan. Ni atxilo hartu horretik bizitako pasaiezko guztiak bizitzen dituen bitartean, Julian hemen zegoen. Edo herrera La Manchan, edo Alaman, edo Puerto, edo Auskalo zintzartotan. Amaren sabela bizin duenean, Julianek 2 hilabete zera matzan preso. Eguna eta ordua iritsi zaio, baina ez do oso pozik askatasunera. Pentsako zeharkatu zigako atea. Bat ez du lori egin, ez dakiz zela aurkituko duen. Bere lagun gehienak ezkondu daude, bere lagun gehienek nire adineko seinala bat dituzte. Gurasoen epera doa. Lan egiteko ilusioarekin doa krisiek lanpostuak irentsi dituen garai honetan. Jubilazioan pentsatzen egongo dira bere lagunak. Bera ordea ez da jubilatuko, kotizatua ez duelako ezer. Hala ere, aurretak ingo duela akia daukat. Musu. Pusata. Badakik, ni barruan egongo naizen 8 urte hauetan bizitzak aldatuko zaituela. Baina ez aso aldatu. Nola ikusten duzu kuadrilla 8 urte barruan? Gorka. Katxo. Aldatu? Bizitzak aldatzen nahi une oro. Eta ni saiatzen behintzat zuzen ikusten dudana usten eta oker usten dudana aldatzen. Horrein aldaketak prentsa matik. Noizbait oker ibili garen seinale. Baina aldaketak jakina txarrerako ere izate ditu. Nola ikusten duan kuadrilla 8 urte barru? Aldaketan sinetxiko ez banu, esako nikek berdintxu egongo garela. Horrein baino pikin bat zaharrago, zakarrago, zamatuago, zapalduago. Baina nik inozoa nago,
eta sinesken diat aldaketak. Espero diat 8 urte barru, ez dela izango iretzako ongi etorrerik gauzoan. Ez dela izango ire omenezko oiurik. Espero diat ez itxaron behar izatea 8 urte. Lehenago ekarriko agula, ekinaren ekinez. Igerian, egan, oinez, etorriko zaretela banan, tropelean. Eta gure banan batu egingo garela ikima gehiago. Gertuago sentituko dugula urbilekoak, maizago horrituko garela urrunekoarekin. Espero diat, denok, pixanaka aztea garaipenaren egun idiliko bat. Denok egunero saia gaitezen egiten garaipenen egun, garaipen txikiena, galera ezinbestekoekin hasten diren garaipen horiena. Espero diat, bufadaz, aldaratziko dugula kontrako haizea. Aldeko jarriko zaigula azkenean eta aizatuko ditugula ustelak. Espero diat, egia larru horretan jartzea haizearen kontra. Eta bertan ikusteak gure miseria guztiak, gure harribitxiak. Eta ondasun apal horren jabe, gezurrik gabe, eraiki dezagun, kartzelari gabeko herri abestu hori. Etengabe desera ikiz. Tira, behar bada ez naiz ardiari. Behar bada, ez zairak deus berartzen. Baina ia ez zigor katxo kabron. Aspaldi goztuan nuen poesia, borborka sentitzen dira zeinetan. Aldaketa txikiak eta handiak iragartzen dituen mezua, mortxez ari du bidatzen. Gutarrak taleak dioen moduan, musu labur, musu luze, despedietako morse. Nik ere izan nahi nuke batzutan korto bat eze. Hortata, zer, irakurriako bialinean komikia. Edo berri aldatu dut ez zero behar duke irakurri gabe. Soto del Reale, triste, haserre, kaixo. Gaur, triste nago, gaur haserre nago. Aspaldi ikasi dugu errusiar errutarekin jolasten. Pistola buruan jartzen duzu eta gatibari eman. Batzuetan ez da deus gertatzen, ez da balarik irteten. Besteetan berriz, istripu deituriko balak gure buruan egiten du eztapa. Bala horrek, aitaren kotxea siniesto bihurtu du. Eta gainera kontenple hon behar gurasoak borradura txiki batemak zituztenako. Triste nago, nik artelan izateagatik zuek jartzen duzulako bizia arriskuak. Asteburu do. Haserre nago beraien bai jokoaren pizan ibilo batzuk, baina ez garelako. Etxetik urruntzen gaituzte, zuen handik urrundu nahian. Baina hartu dira soilik etxetik urruntzen gaituztela. Zuek gure ondoan segitzen duzuetan. Begiak itxi eta batkorboko kurban magarikatu hori datorkin buruan. Ni kotxean bertan manengo bezala irudikatzen dut. Baina zoritxak ez ezkengo ere. Aita eta ama zeuden, ni gana zetozela. Ez dut gehiago idatzi nahi. Ez dut indarrik. Buxu. Postdata. Urrengo aste buruan errepideak egonke honetzean ez etorren. Galeago zaituzten urrutik ongi, gertu urratuta bat. Gorka. Animo, Gorka. Ulerten diziat, ire tristula eta haserrea. Ulertuko ez ditupa. Joko tristea du bai, erruleta errusiarra. Arriskutsua bezen absurdua, eragiten duen zirrara. Eta ara, ikarrazoi, volantea eskuetan hartzearekin bat jartzen diago buruan pistola kargatua.
Eta beste horretan ere ikarrazoi. Ieza untxala gaitu maifoko ankerronetan. Gainera behartuta gaudek bizia jokatzera nahi eta nahi ez. Bizitasuna galdu nahi ez badugu. Ulertzen ditiat nire kezkak eta beldurrak. Neuriek ere badituk nire amorrua eta etxipena. Baina nahi egonikek penaren aurrean etxiko ez bagenuke. Eta amorrua balitz, amodioaren horrua. Badakik. Ire gurasoek maitea urte lagunak bezain beste. Eta badakik, ire gana joako baitu beti, egoera datu arte, irea eta denona. Aztu ezak bankargo kopurua, aztu erruleta, ire sentideok ireki godeketan. Asteburu batu da bukatuko diagu, sakabanak eta. Datorren asteburu arte, jori, ni ere xakeko peon. Aguantatu behar, lo gutxi eta horrein hau. Eta, ze topatzen dena. Bueno, pintzazti, lehenengo disko. Amatxo negarrez segi ezkero. Mankoz guztia, taren gutuna, espaldiko abestia duena, arrazoia da. 40 minutu puta. 40 minutu eta zenbat kilometro. Nola egon da egoka. Iztripua basata, animatzen baina. Kontuatuko aldan nire ez nagoela nire honetan. Tira, hori hortan ez detxatzen, segi aurrera. Beak ez dira ire etxizena ikusera, kontent ikusera. Hala, ari ez nizten. Ire etxera. Hostia, loca, hacemos, cabrón. Puta barba, ¿qué dice? Eso si ya pues tuviera retorteko. Energia horrezko da, eta makilla, ez da gita bitxea da. Pititi hori bakitxo, konzela zen cabrón. Ez da gita ondo itzen, ni horretan. Pititi bakitxo, konzela zen una bizarra. Zer, iker ez da gagitxo txarra, Ose, zeitale. Armak kanpala pixka eta kasera, gutxi. Hau, idiota, zer. Gutxi gotza bat atzaren behar, parpelo. Balan. Bueno, izeko, Eta, zer musatek. Bueno, prosito zain da bandera rosa behia bukatu zian. Ez da nintzen horretan. Bolika bide, Bueno. Sano. Beti ez da, balizien. Eta horixe. Azkenean bidaia egongo diat, gauez parte bat, gabe bukaera, estan amapolatzen nahi, esiriat horretan, sikera horrek, zera, pixat eman ziak, hilik ez egez. Nik ez ezatzen ondo amapolatzen nahi. Esan diaten direk ezatzen ezatzen geno hori, ez bai ez hemen bi kilometro da laura ez ikusi. Eta vueltak ez ikusi gora, hostia, ditu ez etxean. Kali motxoa beste duki. Hasituan liburuak azkenean, Gatzera, formak eta aria da ez. Bueno, pixkanaka, ikasketekin pixkanaka bai. Eta bixe, zuek galdera kauza da pixkan serio. Ama eta itakine hon arte askotan. Bai, itxegin amakin telefonoz, eta, sentzian ondo zehola, urratu txiki batzuen. Sentzian telefonoz, esan dira, telefonoz guztian ondo, Kotxea sinistro hori bai, baina egin ondo dut. Bagestu, neura. Asari hona egin. Kalizo, media bota bakizte buruen da... Erortzea. Kalixe, cabrón. Bueno, izeki ez dakit, hain hor animatzen zutitzen kontu egin, poesia pixati azten da, irakurtzen bai. Gusta, nire bizar guztua. Bakit, ez du jate bideak, kentzazkin leheniko diskoa. Bueno, ez dakit, guantan nahi jarri barko jatz, animatuenak eta pixak aztesa hor sentitunak eta... Bueno, ya, funtzionari batik da, horrek, bueno, zain du eta bidaia da zain, Zain du!
Soto del Realen, inbiditan. Kaixo Romeo, ezin dut irribarreko ondo aurpegitik kendu aurreko bisitatik ona. Eskerrak espetxetako hormek hitz egiten duten eta beraiek kontatu zidatela zure odako ligeitxo gura. Gauzak ez direla aldatzen zenion iraganiko eskutintzan. Eta egia da, zurea zuretzat horretzen segitzen duzu. Zertarako konpartitu urruti dagoen lagunarekin. Ondo pentsatu eta entzun honetik parz nabil eta kabron. Zeinek esango zuen hile hori zure sarean eroriko zela. Nik behintzat ez. Baina aitortuko dizut. Asko pozten naiz zure batik. Zure Espainiek tabakoaren filtroa zain beste zerbait ukitu dutelako. Baina inbidia garanta pasadu dana. Aspertu naiz familiakoen bisak bakarritu izateaz. Burretzen azut. Zure lagun horre lagunak izango ditu ez? Badakizu. Esaiezu eskuburdinak soilik eskumuturretan jartzen dizkidatela. Muxu. Posata, urreko bisitara ez etorri bakarrik. Gorka. Zakin maitea. Harrapatu nago, biztan du. Nik isilean gordenean, baina badakik. Hende diskretua baitu, alare. Eldu dituk ala ere hemengo berri freskoak, auskadoze ingei ozoitxu beramanak. Kuadroian, inork ez honetik salbame ikusten, baina gero den dena txutxutxuka. Bai, tabako filtro ez aparte, norbait Espainietaratu dira da zenean, eta bai, lagun horrek baditik lagunak. Baina ez betxa, ez gertu gai nahi lagunak ere. Zoi bipixa bat, tarteka. Nik aldudanean da berak nahi duenean. Tira, txetxaka bate, ik Romeo esan eta izenarekin ekarri dirako gogora, ire txikitako playboy garaia akordatzea daiz. Eta gezin pentsa, ez nago alizkari ezari. Ez ariz akordatzen auzoko neska guztiak irekin soratuta zedeneko. Tira, behar bada esakidatzen ari nago, baina dozen ardi bat baina betzat. Inbidia jota berdeen inguruko pitilindunok, ire artean ikusita. Hori guan hori neskekin ongi portatzea, oso hitzegitea, detailista izatea, divertigarria, atsegina. Baina jakina, hori dena, orain etortzeiak. Gogoan edukiko dugu nolako burlak etortzen ziren gero, inguruko zakindunan partetik. Neskalapurra, igutxo, maritxu, eta antzeko kirtenkeriak. Errazago goan guretzat hiri egurra ematea, igandik zeo zer ikastea baino. Kabroi hotxak ezan gaitu, baita oraindik ere, baina pixkanaka ikasten ari gaitu, sikiera egia batzuk esaten. Urrengorako zindagit, ik jakin dut inor baino den, nire Espainietan zer gertatu den. Hori bai, lezio batzuk eman bako izkiak trukean. Segi fuerte, Romeo. Eskerrak bai, liburuak eman ditugun, eskutitzak ez daudenean denbora pasatzen dut. Aber gaur, sarian handia ez kontatzen dut. Bigarren galdera. Presoa zer da bazterrean, bakarrik mintzatzen bezala, baina ez, armi arma bati galdetzen dio, noiz arte. Armi arma berehala zintzeikatu eta aria luzatzen jaisten da. Eta badirudi, ari luze hori dela armi armaren erantzuna. Eskerrak armi arma hondik ez da. Gutun galduak. Euriek zerretako ispilu txipiak zikintzen dituzte. Egunak galtzen ditugu. Oskorriak bere kolore arauak galtzen dituen bezala. Arresien bestaldean etxe batzuk ez definitzen dira. Artean, balioen erlatenitateaz ez, balioen fatalitateaz dutzo gara. Aizat bere delirio arrastatzen du, munduaren eskuizkribu, jatu gaitzaren gainean. Eta gure gutunak ez dira sekula irista.
Elbideko kargainoa ailegatzean, karteroa taberna horrela sartu, mozkortu, eta botun guztiak aldetzen ditu. Espero nire zonako karteroan horrela zibiltzea. Aber bere izango batzen gaur, palota. Hombre preso que mira a su hijo. Cuando era como vos, me enseñaron los viejos, y también las maestras bondadosas y miotes, que libertad o muerte era una redundancia, a quien se le ocurría en un país donde los presidentes andaban sin cabañas. Que la patria o la tumba era otro pleonasmo, ya que la patria funcionaba bien en las canchas y los pastoreos. Realmente no sabían un corno, pobrecitos. Creían que libertad era tan solo una palabra ruda, que muerte era tan solo grave y llana, y cárceles, por suerte, una palabra esdrújula. Olvidaban poner el acento en el hombre. La culpa no era exactamente de ellos, sino de otros más duros y siniestros. Y esto sí, cómo nos ensartaron en la limpia república verbal, cómo idealizaron la viduria de vacas y estancieros, y cómo nos vendieron un ejército que tomaba su mate en los cuarteles. Uno no siempre hace lo que quiere, uno no siempre puede, por eso estoy aquí, mirándote y echándote de menos. Por eso es que no puedo despeinarte el jopo, ni ayudarte con la tabla del 9, ni acribillarte a pelotazos. Vos ya sabes que tuve que elegir otros juegos, y que los jugué en serio. Y jugué, por ejemplo, a los ladrones, y los ladrones eran los policías. Y jugué, por ejemplo, a las escondidas, y te lo descubrían, te mataban. Y jugué a la mancha y era de sangre. Botija, aunque tengas pocos años, creo que hay que decirte la verdad, para que no lo olvides. Por eso no te oculto que me dieron picana, que casi me reviertan los riñones, todas estas llagas, hinchazones y heridas, que tus ojos redondos miran hipnotizados. Son durísimos golpes, son botas en la cara, demasiado dolor para que te lo oculte. Demasiado suplicio para que se me borre. Pero también es bueno que conozcas que tu viejo cayó, o puteó como un loco, que es una linda forma de callar. Que tu viejo olvidó todos los números y por eso no podría ayudarte en las tablas. Y por lo tanto, todos los teléfonos. Y las calles, el color de los ojos y los cabellos y las cicatrices, y en qué esquina, en qué bar, qué parada, qué casa. Y acordarse de vos, de tu carita, lo ayudaba a callar. Una cosa es morirse de dolor y otra cosa es morirse de vergüenza. Por eso ahora me puedes preguntar, y sobre todo yo puedo responder. Uno no siempre hace lo que quiere, pero tiene el derecho de no hacer lo que no quiere. Llora nomás, botija. Son macanas que los hombres no lloran, aquí lloramos todos. Gritamos, berreamos, moqueamos, chillamos, maldecimos. Porque es mejor llorar que traicionar. Porque es mejor llorar que traicionarse. Llora, pero no olvides. Ay, decadente. Uruguay, Euskal Herria, China, Indonesia, Chapur, de Chapur. Oain local. Ufa, Gorka, ufa. Aldaketa garaia da, ziotek laua izetara. Gauzak aldatzen ari omen ditu. Arma batzuk goztu isildu, eta bitartean, makina bat arma, gori-gori eta zaunka. Sekula santan deklaratu ez den gerra arraro honetan. Arma edo euri garen, ez egon bat ere garbi. Bosketan noiz arte, luze jotzen ari du armaren alia. Etxipenez ikotzen ari du, salean lotuta eulia. Baina nik, nahiago dira pentsatzea gero garela inurriak, txingurriak, txinaurriak,
txiki eta xume. Bakarrik ez gaituk deus. Baina batutak edi ezin gaituk. Begira bestela herri arresiari, zenbat beso helduta elkarri. Heltzen ari gaituk, pixkanaka heldu bilakatzen. Aldaketako bat zego, geure gogoan. Beste hartzioen moduan, kartzeletako arresi larriak hasia ditu pitzatzen. Behar badatzuek ez duzue oraindik sumatzen, baina abian duk eta iritsiko duk, ufa eta ufa. Usainduko duzue beranduan lehen. Herriaren atxaren aizea. Askatasuna. Izan aiz ere zen arduratxo. Izan ere askatasuna ez duk ardurarik eza. Askatasuna duk ardurarik handiena. Guk utxiko diago arrasiari. Zuek, utxiko jale. Soto del Realen, pentsako, hau baiote. Aspaldi ez dudala boligrafoa horriaren gainean ipini. Baina buruko makina geratu gabe martxan dago. Garaiak aldatu hemen dira, barrote hauetatik aratago. Hainbeste dei bertz ez omen dago jada, Euskal Zelaien gainean. Ilusioz begiratzen diot horri. Itxaropenez begiratu nahi nioke horri. Traveling horriak ez direla saltzen entzun dut. Elizetako kanpaiotxak igande goizetan bakarrik entzuten direla. Eta gainera utxik daudela templu horiek. Ze gaztetxe legarri izango lukeen gure herriak parrokoa gotatan. Izugarri posten hau kanpoan bizi duzuena. Argi dago, hainbeste urtetako borrokak puntu honetara ekarri gaituela. Eta ez, borrokak merezi ez duela pentsatzen dugulako alde batera utzi dugula saskia. Baina dena ez da algara, dena ez da gintonika. Hemen pentsako gaude, betiko horroma ezen gatilu. Inoiz baino gehiago behar ditut zure eskutitzak, zuen bisitak. Zuen itxaropena, horma hobek zeharkatu eta gaitze derroretaz nire itxatzeko. Muxu, postdata, irabaziko du, baina asko zarta. Zure betiko lagun, gorka. Arrazoi faltarik ez dago. Xibalo 77 eta gehiago. Oiuka dezagun ozenago. Elkartasunik gabe, akabo. Horri zuria da arraro. Gure hitzekin nahiago. Zirrak itxitak daude urtaro. Baina ni zirrikitu bat irekitzeko prest nago. Berdin Soto del Real, Fresnes edo Basauri. Berdin Puerto Bi, Alama edo Fleuri. Denek dute aman komunean, Guztui bat espetxeko batean. gaurkoak fikziotik batzuen. Baina errealitatea ere dago idatzia hemen. Falta zaigu baita, anaia, alaba. Guztiekin akordatzen gara. Falta zaigu maitalea, iloba, laguna. Eta falta hori txikitzeko dago gutuna. Soilik fakturaz betetzen zaigu buzoia. Hau baita e-mailen sasoia. Baina espetxeak internetik ez dago. Baina elkartasuna ez zaio faltako dago. Denek dugu folio bat eta arkatza eskura. Ardezagun ardura. Itza eskutak. Bihotza sutan. Baztertu behin alferkeria, horri zuria estali. Soberan dezun askatasuna eskutitzen abidari. Kanporatu eskutitzak. Barruko horiek entzun dezaten gure barreneko hitza. Gauza txiki askok. Gauza handia egiten dutelako. Eta eskutitzak bakarraren marroetak hautsi ditzake. Hartu arkatza edo boligrafoa eta jotake. Egunen batean, Etorkizun laburrean, eskutitzik ez du idatziko. denak betira etorreko. Bitartean, Etxeko goxotasunean, idatzi. merezen dut. Ieska.